Egunon, guztiei etortzegaitik. Gaurko prentzaurrekoa helburu bikoitza dauka, alde batetik, Ana Etxartek eta ni neu Gaitzibiri Baibarriagak, datorren osteguneko udal batzara aurkeztuko ditugun bi proposamenen berri emango dizuegu. Eta bigarrenik, Txema Azkuenagak datorren bihar asteartea Iberdrola dorrearen inaugurazioaren inguruko gure iritzia eta Espainiako erreginaren bizitaren inguruan gure posizioa zein izango den azalduko dizuegu. Esaten, como decía, el objetivo de esta rueda de prensa es doble. Por un lado, dar a conocer dos de las iniciativas que desde el Grupo Municipal Bildu vamos a proponer en el próximo pleno del jueves. Una de ellas la explicaré yo brevemente y la otra, Ana. Una es de carácter medioambiental, la otra habla sobre el cierre por parte del Ayuntamiento del servicio del SEMI. Y por otro lado también, el segundo de los objetivos de la rueda de prensa es hablar de la inauguración que se producirá mañana de la Torre de Iberdrola y la visita de los Reyes de España. Esaten nuen bezala, Bilduk datorren udal batzan aurkeztuko duen proposamenetako bat ingurugiroari buruzkoa da. Proposamen honek Bilboko hiritargoari eragiten dioten bi gai ezberdinei buruz hitz egiten du, baina bi gai hauek zentzu berean doaz. Lehendabizikoa Zorroza eta Elorrieta eremuetan ematen diren kutsadura eta usaitzarren ingurukoa da. Azken denboraldi hauetan, dakizuen moduan, Kadaguako mailaren bitartez, aurrera pausuak eman dira eremu honetan, baina hartutako konpromiso batzuk bete gabe jarraitzen dute. Eta horregaitik, bere horretan jarraitzen dute eremu auzo hauetako bizilagunen kezkak. Gogoratu behar dugu, 2011ko martxoan, udalbatza honetan, onartutako proposamen batean, udal gobernuak, udaletxeak, Elorrietako zonaldean neurketa kabina bat jartzeko deialdia egiten zion Eusko Jaularitzari. Ordundik ona, kabina ez da ezarri. Hori dela eta guk berriro proposamena udalbatzara eramango dugu, lehen bai lehen kabina hori jarri dadin eta egin beharreko neurketak egiten hasi dadin. Baina Bilbon, hilabete hauetan, beste kutsadura, ustezko kutsadura foko berri bat daukagu. Eta hori, hementxe bertan, Uribarriko krematorioaren inguruan kokatua dago hain zuzen ere. Denok dakigun moduan, instalazio honek hiru urteko ibilbidea izango du, denok dakigun moduan, udalak lizentzia ez berritzeko konpromisoa hartu baitzuen. Baina, hiru urte hauetan, guk eskatzen duguna da, neurketa kutsaduraren edo bertatik ateratzen diren ke ezberdinen neurketa egiteko kabina bat esartzea. Kabina honek neurketa iraunkorrak egingo lituzke eta kokapena guk Etxebarria parkean esartzea planteatzen dugu. Norabide horretan baitoaz, haize nagusiak eta modu horretan izan daiteke neurketa modurik eraginkorrena. Bilduren ustez, bi kabina hauek esartzea udalaren lehentasun bat izan behar du. Azken finean, hiritargoaren osasunari buruz ari gara hitz egiten, eta osasunaren kontra kaltegarria izan daitekeen edozein gairen aurrean kontrol mekanismoak esartzea ezinbestekoa da. Hori apur bat, Bilduk proposatzen duen gaietako bat. Bestea, esaten duen moduan, SEMI udal zerbitzuari buruz, baina, bueno, Anak emango dizue horren berri.